6 segundo. Arratsaldean eta ondo etorriak izan Beneditako inguru honetara, zestaura badakizue gaur bertan ahazten dakura Bizkaiko txapelketi, sailkapen froga gaur. Buenas tardes a todos y todas. Comenzamos ya este campeonato de Vizcaya en su fase clasificatoria. Mañana serán las finales y comenzamos con la Alebin femenina, aleginak neskak hasi daia dagoeneko lanean eta gogoan izan bost ontzionek, Artibai, Lutxana, Ondarroa, Arkote eta Izuntza biharko sailkatuta dagozala gaurkoa froga modure hartu denke. Ze bost ontzionek biharko txartela, biharko finala hundirako txartela esku artean boltsikoan dabe. Beraz, hortze datoz ondarrutarrak eta Erandioko neskak lehenengo postuetan. Ya viene la categoría Alebin Féminas en primera posición, la embarcación de Ondarroa. Pero recordamos que estas 5 embarcaciones tienen el pase ya en el bolsillo para la final de mañana que se disputará. Os recordamos mañana, ahí están las últimas balas. Txalo handi bat, Ondarruko taldearentzat, bigarren lehenengo postuan sartzear. Eta laster batean hortze azken zanpan, eta ja Ondarru, bigarren postuan Argi, Lutxana, eta Artibaiko neskak mentze. Azken dopolatan, txalo handi bat horren txapel bigarren, eta leia benetan estua, Izuntza eta Arkoteren artean. Hortze datoz, plentzitarrak emoten du lekitzarra lehenengo, azken paradak, eta ja bizentzat, Izuntza emoten dazku, ondino behin-behineko denporak, edo behin-behineko sailkapen hori. Une batetik bestela, ja prest dago ziruontziak, kanpoko kaloetan, gogoan izan, Deuston, Izuntza eta Arkote. Une batetik. Sí, bai. Bueno, esan dugu modura, une batetik bestela urtengo dabe. Deustok, Izuntzak eta Arkotek. Urten dabe, hiru ontziak, Deusto, Izuntza eta Arkote, Alebin maskulino, gizonezkoetan, Alebinetan, honek hogei segundu, 11 urteko neskamutiak aritu dira, eta mintze eskuartean, neskatoen, edo nesken denborak, lehenengo esan dugu nire Ondarru, 2:30, 2:15, bigarren Lutxana, 2:15, 25, hirugarren Artibai, 2:41, 84, Izuntza laugarren, 2:12, 11, eta Arkote bosgarren, 2:12, 19. Ya tenemos los tiempos oficiales de la categoría Alebin Féminas. En primera posición, Ondarru con un tiempo de 2:30.75. Lutxana 4. Ontzionek ere, gizonezkoetan Alebin mailan, gogoan izan, sailkapena bermatuta da dela biharko estropadarako, biharko finala hundirako, gaurko tesmodurero hartu behinke, hortze dator Izuntza lehenengo postuan, eta bigarren posturako leian, Deusto eta Arkote ikusten duguz, emoten du behintzat Argi aurretik, Lekitzoko taldea datorrela, azkenengo paladatan ja. Azkenengo paladatan Zuriak edo Lekitzarrak
Hortze azkentzan sartuta, eta atzetik Arkote eta Deusto, ia zein sartzen da lehenengo. Hortze izuntza lehenengo eta bigarren Deusto moten dugu, hemen barruko kaletik, hirugarren Arkote. Baina, gogoan izan, hiriontzionek ere, bigarko finala handia jokatzeko, batzartun eskuartean, gizonezkoetako alebin mailako denborak, lehenengo izuntza, 2:8, 3:16, 2:28:76 para izuntza, en la categoría alebin masculino, bigarren Deuston, 2:13, 3:16, 2:33:76 para Deusto en segunda posición, y tercero Arkote, hirugarren Arkote, 2:15.